gaur egiten dugu irabazi ganemos Urretxu Zumarragaren aurkezpena, eta esan Urretxu Zumarrako irabazi ganemos izan dela lan handiaren emaitza. Lan handia izan dugunak erakunde ezberdinak eta pertsona independenteok egin izan dugun lana. Orduan, lan horren fruitua hauxe izan da, gure gaurko aurkezpena, eta geure ustean, ezkerra, gizartea aldatu nahi duen ezkerra ez dagoela ordezkatuta geure udaletxeetan, eta hori edo utxune hori betetzeko asmoarekin aurkezten gara zuen aurrean. Aurkeztuko ezkizuen nire maikidek, Diego, Jose Ramon eta Unai, eta beraiek esango dizuete, orain arte lortu izan duguna, eta baita ere esan zuei guztiei, hau bilera hau ez dela hasiera baino, eta zuen partaidetza eta lan egiteko gogoa beharrezkoa daukagula. Ni itzengo duzue pixkat asunto etikoei edo etika dagokionei gure ikuspuntua edo egin arte ditzen duena. Esan duen bezala, hau ez da ezerre itxia eta lauzpabos puntu izango die bakarrik, eta gure importatzea eguna da jendea partatzen duen hemen jendea horretan sartzea eta programa bat atatzea hemendik, hauek besteik bakarrik die esan bezala linea estrategiko batzuk edo besteik ez, gure ustetan. Esate baterako etikaren asunto barruan parte hartzea eta gardentasuna, politika gardentasuna erabat beharrezkoa iruditzen zaigu. Parte hartzea nola eraman jendearen ikuspuntu hori ez dela udaletxea eta jaetzen. Adibidez, asanbladak sortuz, gure ustetan interesgarria itzateke, asanblada ezberdina sortzea, adibidez internet erabiltzea, gaur egun badauzkegu aukera ezberdinak internetekin, eta oso baliagarria direna. Hori aprobetxatzea iruditzen zaigu beharrezkoa. Gardentasuna, politikaren gardentasunaren barruan, datu ekonomiko eta politiko gardena nahi ditugula, herritar behar dugula jakin nondik norakoa, nondik nora dijozen ekonomiaren eta politika barnean datu guztien, nondik datozen, zertarako diren, aurrekontuen asuntoa adibidez, aurrekontuen asuntoa datorren azten guzti dela plenoa urrengon, olako bat, gutxi barru. Eta, herritarrak izan behar dela parte hartzaile zuzenak, ez? Bai aurrekontutan eta baita datu ekonomiko eta politiko guztietan. Gardentasun osoa behar dugu herri mailan. Gero, pixkat, elkartasuna, ez? Herrien arteko eta herritarren arteko elkartasuna jorratzea iruditzen zaigu interesgarria dela, interesgarria eta beharrezkoa. Pixkat, hirugarren mundu deritzon herri hoiengan eman bertzen laguntza gure ustetan gutxienez eguneko bata, aurrekontuetako eguneko bata, bai Zumarrako eta bai Urretxuko eguneko bata izan beharko luke. Eta gure ustez bai beharrezkoa itzateke eguneko bat hori zuzenki leku batea jutea. Eguneko bat hori banatzen baldin badegu proiektu askotan eta ezberdinetan azkenen diru gutxi da leku askotarako. Orduan interesgarri da, hau da proposamen bat, gero esan bezala, daun artean, hemendik aurrea itzen dezakegu nahi dugun guztiek. Eguneko bat hori, igual interesgarria itzateke leku konkreto eta proiektu konkreto batea jutea, adibidez, ebola o olako mila asunto dare, leku konkreto batea jutea, pixka indartzeko eta gutxenez antzemateko. Gero hori alde batetik, herrien arteko elkartasuna eta herritarron arteko elkartasuna bestaldetik, herritarren artean elkartasuna bultzatu behar dugu. Bakizue, krisi ekonomiko hau dela eta herritar asko gaizki batzen ari direla, eta pixkat horregon behar geha, adibidez, elkartasun sareak sortuz, edo nolabaiteko, adibidez,
elikagai bankuak, dela gutxi egin duela hor, eroski eta hemen Zumarra aurretxo egin duen, elikagai bankuak, denbora bankuak, badare proiektu ezberdinak egiteko posiblea diela, ez diela hola zailak, eta interesgarria ditzatekela, hori pizkat jorratzeko, elkartasun hori herritarron artean. Gero giza eskubideak. Giza eskubidei buruz, argi dugu eskubidei dagokionez, eta guztiei dagokionez, pertsona guztiak iguala gehala, berdina gehala. Baita ere argi ikusten dugu, etorkinen eta bertako biztanle, etorkina, hemengo biztanle pasatzea izaten diena, eta bertan bizi izan garen betin arteko anaitasuna sustatu behar dugula, interkulturalismoa oinarritzat hartu behar dugu, baita emakumeen empoderamendua edo deritzona, koordinazioa beharrezkoa dela herrian daren emakume talde ezberdinekin eta koordinadora feministarekin ebai. Gero beste asunto etiko bat, laizismoa litzateke, Diego Laguna zeuze komentau du bai, batik bat administrazioa eta elizaren banaketa argia izan behar dela. Azkenen erlijio eta kultura ezberdinengan errespetu osoa emanez, baina argi utziz dirua, administrazioko dirua, kasu honetan udaletxetako dirua, diru publikoa dela, gure dirua dela, eta ezin dela berez hola elizara jun, eta gaina, Diego esan duen bezala, inpostuk eta ez duela ordaintzen, gaina jakinda ez dela sustatzen erlijioen berdintasuna. Azkenen badare erlijio batzuk ordaindu behar dutela lokala, ordaindu behar dutela tal, eta berez adibidez katolikoa hemen ez du ezer ordaintzen. Gero euskararen asuntoa, nola ez, beti euskararen alde egin behar dugu, euskara indartu egin behar dugu, euskara bultzatu, bai lantokietan, bai ikastetxetan, bai kalean, askotan pekatu iten dugu, gu gehalako gero asko igual ez dugunak hitz egiten edo behar bezain beste ez dugula hor jorratzen. Hori aldatu behar dugu eta denon ardura dela uste dugu. Hezkuntza eta eredu publikoa dela eta, hezkuntza dela eta eredu publikoa defendatzen dugu, apostu garbia egin nahi dugu hezkuntza publikoan, kontzertuarekiko bai errespetua, baina jakin behar dugu, dirua, administrazioa duen dirua guztion impostua dela eta azkenen devoluzio hortan edo azkenen dirua publikoa joan behar duela argi eta garbi.